Errepublik urte banien, egunien. Hor, eskolara ginen, Errepublik urte banien, Errepublik urte dagoela. Horretako bombardio izin zan, otxean gizon. Ez hori gero txo. Gero. Bai. Errepublik urte banien, etorri zan kotxe bat. Eta baizti ezatzen, geldi. Jaideko zue, goxerdiz izan. Biarretatu egin du bida, tekarria ban Alcalá-Zamora. Eta bueno, Errepublik dagoela eta orduko urretik biltzera revoluzioa. Eta garri osoz urte mi dute, esate esan, egartarrak etote zen, urina agetxuek eta arek esate, ibar, osoz urte mi dute. Errepublika, Alcalá Zamoraren fotografiz ipine bine zure eskolan, bueltatu zinen, etzera joan zinen. Etxera, izaskun, jaideko zu etxera. Eta? Errepublik urten dut etxera. Gero bajatu ginen nien bera, azpen egon eskolia. Horrek usabak enegan eran, errizei izan eskolia. Eskola zarbat. Korneliok. Korneliok izan, iban handau. Bai, handauna, Eliza Parez da. Eta, bueno, eskola, bajatu ginen da, zerran haitik eta honek ekiban bierran. Pedrok. Da, usabak eta abreru hori, maizun dibat binitxe, janari jererari joko eta eusan. Da, esartzen nire izidor. Esan amaiek gaur ez da izela Pedrota haitxide eskaitzen. Errepublik urte dute, celebretan gabiz.